Zer da gizu Julian amaitua, hau nor izen zuan eta zer pasatu diako? Hori ez da hitun hartu behar negarran, baina hau izan zen... Nor zuan baina, nire hemen koinetuen. Izena. Julian abaitua goiti. Eta nor zuan, zuena zer zuan? Osaba. Alejandri eta nire ama aiztak. Eta zer pasatu diakon Juliani? Izan zen, gerra enkorako gauzak eta ez da zer pasatu zen, baina abe zera eroien, ella gonzan el pantano de la cuerda esatu zen, Sorian, lehenko pantano izana Espainian, han egozan biarraien, da esataban, hiltze zan bakotxa, barrura, zementora, dana izan zela tristeza bat dela hostia. Eta beraren moduen beste guztizekan biherri negozenak izango zua zen, trabajadoretan gudariak edo milizianak izan dagoek. Gerrako